Egunon eta ongi etorri igandeko Eukaristia honetara. Eukaristiara pozez elkartu gara. Gaur gure poza oraindik handiagoa da. Gure parrokiko 11 gazteek sendotzako sakramentu hartuko dute. Neska mutil hauek ia 2 urteko prestakizun bidea izan dute. Eta gaur, Espiritu Santuari Kristau heldu izateko ausardia eta poza eskatzen diogu. Egin dezagun otoitz bereziki beraien alde. Az dezagun gaurko Eukaristia abestuaz goazen elkarturik. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Eta zure Espirituarekin. Eukaristi ospakizun honen hasieran, beti egiten dugun bezala, eska diezaiogun jainkoari Diotz berritzearen grazia. Horrela, baketzea lortuko dugu eta elkartuago egongo gara, jainkoarekin eta gure senideekin. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bidalia, erruki jauna, erruki jauna, bekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltzua.
eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Zutik, zerez. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun eta erruki horra. Egizu Espiritu Santuak gugana etorriz eta gugan biziz, bere aintzaren bizileku egin gaitzala. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritua Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Aldi batez, jaunak lotzakizunez bete zituen Zabulon eta Neftaliko lurraldeak. Orain ordea, ospez beteko du Jordanez beste aldeti datorren itsasoko bidea, Gentilen Galilea. Ilunpetan zebilen herriak argi handi bat ikusi zuen. Erio itzalean bizi zirenak dizdira batek argitu zituen. Gehitu zenuen poza eta handitu atsegina. Pozetan dabiltza zure aurrean, itai aroan izaten den pozez, harrapakinak banatzekoan izaten den atseginez. Puskatu bai duzu, haren ustarri astuna. Haren bizkar makila eta zapaltzailearen zigorra Madiango egun hartan bezala. Jaunak esana. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Os ruego, hermanos, en nombre de nuestro Señor Jesucristo, poneos de acuerdo y no andéis divididos. Estad bien unidos con un mismo pensar y sentir. Hermanos, me he enterado por los de Cloé
porque hay discordia entre vosotros, y por eso os hablo así. Porque andáis divididos, diciendo, yo soy de Pablo, yo soy de Apolo, yo soy de Pedro, yo soy de Cristo. ¿Está dividido Cristo? ¿Ha muerto Pablo en la cruz por vosotros? ¿Habéis sido bautizados en nombre de Pablo? Porque no me envió Cristo a bautizar, sino a anunciar el Evangelio, y no con sabiduría de palabras, para no hacer ineficaz la cruz de Cristo. Palabra de Dios. 수티 프레사치게라 바클루 산토 엔초테고 알렐루야 웨스바스 Jesucristoren Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zorin Juan baitu zutela jakin zuenean Jesus Galileara baztertu zen. Nazaret utzirik, itsas bazterreko Kafarnauna joan zen bizitzera, Zabulonen eta Neftaliren mugetara. Horrela bete zen Isaias profetak esana. Zabulen lurraldea, Neftaliren lurraldea, itsas bidea, Jordanez beste aldean, atzerritarren Galilea, ilunpetan zebilen herriak, argi handi bat ikusi zuen, erio itzalpeko lurraldean zeudenei, argi bat agertu zitzaien. Orduan, hasi zen Jesus, hotsegiten eta esaten. Bihotz berri zaitezte, hurbildata zeruetako erreinua. Jesusek Galileako itsas bazterrean zebilela, bi anaia ikusi zituen, Pedro deritzan Simon, taren anaia Andres. Itsasoan sareak botatzen, arrantzaleak baiziren, eta esan zien, zatozte nerekin, eta giza arrantzale egingo zaituzte. Haiek berehala sareak utzi, eta jarraitu egin zioten. Handik aurrera zijoala, beste bi anaia ikusi zituen, Santiago eta Juan, Zebedeoren semeak. Itsasontzian sare konpontzen ari zirela, bere aita Zebedeorekin. Eta dei egin zien. Haiek ere, berehala ontzia eta aita utzi, eta jarraitu egin zioten. Jesus, Galilea osoan barrena zebilen, haien sinagogetan erakusten, erreinuko berri ona hotsegiten, eta gaitz eta minguztiak sendatzen herrian. Jaunak esana. eskerrak zuri jauna.
Gotzai jauna, gaur gure parrokian 11 gazte elkarturi da zure eskutik espirituaren sakramentua den sendotza hartu nahi dutelako. Neskamuek azken 2 urte hauetan gu bidelagun gaituztela, bataioan fedez esteko hartu zuten konpromisoarekin jarraitu dute. Eta evangelioaren bidean aurrera egiteko eta sakontzeko aukera ere izan dute. Kristau sinistun izatea, krisian dagoen garai honetan, gazte hauek ausardia izan dute sinismenaren posa eta konpromisoaren aukera hartzeko. Mundu konplexu honetan eguneroko bizipen, zailtasun eta gertaeren aurrean Jesusen erakutzia jarraituz beste ikuspegi bat garatzen lagundu diegu. Señor Obispo, hoy en nuestra parroquia se han reunido 11 jóvenes que de su mano solicitan recibir el sacramento de la confirmación. Estos chicos y chicas, después de un proceso de 2 años del que hemos sido testigos, quieren renovar el compromiso de crecer en la fe adquirido en el bautismo. En este mundo tan complejo, con todas las dificultades diarias, estos jóvenes han decidido con valentía seguir el camino de Jesús. Horregatik, berauei eskuak gainean ezarriz eta krisma santuaz bekokian seinalea eginez, sendotu itzazu Espiritu Santuaren doaina emanez. Hauek dira sendotza hartu nahi duten gazteak. Valeria Fabiana Godoy Barri, Antoni Rafael Pérez Cruz, Carlos Alejandro Pacheco Cañizales, Noela Sila, Judith Tamayo Jiménez, Laura Méndez Mitrenga, María Celeste Ruiz Rayo, Aret Sendino López, César Alejandro Godoy Barri, Julen Gogorza Sánchez eta Amane Albizuri Artetxe. Egun on guztioi. Etorri naizenean, Luis han dagoena esan dit, sakristian, hau ez dela nire lehenengo aldia hemen Azkoitian. Bai, esan diot nik berari, agian hurrengo urtean, jaixetan emango didate hijo predilectoa titulua edo. 3 urte hauetan, gotzaina naizenetik, ez dakit 12 alditan etorri naizen Azkoitira. Beraz ez da lehenengo aldia hemen herrian zuekin egotea gure fedea elkar banatzeko. Gaztetxo maiteak, gaur gure fedea ospatzen dugu berriz Eukaristian. Gustatzen zait esatea, fedea ospatzen dugunean, Eukaristia ospatzen dugunean, elkartean, mirari txiki bat gertatzen dela. Eta miraria hauxe da, bakoitzaren fedea indartzen dela. Hori da miraria. Elkarrekin fedea ospatzen dugunean, norberarena sendotzen dela. Eta hau da, mirari txiki bat gertatzen dena. Gaur, Elizak jarri digu
egun berezi bat, Jainkoaren hitzaren eguna, eta egun hau ospatzen dugu gaur. Eta egun honetan, Elizak eskaintzen dizkigun irakurketetan, Jainkoaren hitzak esaten digu, bere hitza entzuten duena, ez duela entzuten hitza gordetzeko bere baitan, baizik eta nazioen argi bihurtzeko. Bere hitza entzuten duenak, misio bat jasotzen du. Entzun duena ezaguteraztea. Horregatik gaurko irakurgaiek hitz nagusi bat jartzen digute aurrean, eta hitz hau lekukotasuna da. Evangelioan Juan Bataiatzaileak Jesus seinalatzen du, hona hemen Jainkoaren bildotza. Joanek ez du bere burua jartzen erdigunean, beste baten lekuko da. Gaur baita ere Azkoitiko komunitate honetan, gure gazteek sendotzaren sakramentua jasoko dute. Jesusen gainera jaitsi zen espiritu bera, horixe da gaur haien gainean etortzen dena. Ez bide baten amaiera bezala, baizik eta fedearen heldutasunerako hasiera moduan. Sendotua izatea, fedeaz lotzarik gabe bizitzea da. Hitzez eta ekintzez lekuko izatea. Badakigu gaurko munduan, kristau izatea ez dela erreza, baina bai posiblea eta ederra. Orain dela hilabete batzuk jaso nuen nire telefonuan meme bat. Recibí en mi teléfono un meme de esos que se envían con cierta gracia, que decía lo siguiente. Estaban dos personas y una le dice a la otra, yo soy católico no practicante. Eta besteak esaten zion, pues yo soy vegano no practicante. Y le pregunta, ¿y eso qué significa? Pues yo que soy vegano no debería comer carne, pero como carne. Y le dice, pues eso no es ser vegano. Y le dice, pues como tú, católico. Parece que ser católico no practicante es algo así como ser vegano y no practicante. No hay vegano verdadero que no sea practicante, ni católico verdadero que no sea practicante. Ser católico no practicante se puede decir, pero en verdad eso no es ser católico. También podemos decir que hay un círculo cuadrado. Lo podemos decir, pero en verdad no existe ningún círculo cuadrado. Es un imposible, aunque se pueda decir. Este meme me sirve un poco para todos, no solo para vosotros jóvenes que hoy vais a recibir el sacramento de la confirmación, sino para todos los que aquí somos hoy testigos de este pequeño milagro que también se produce en medio de la comunidad, que 11 jóvenes van a recibir el Espíritu Santo para fortalecer la fe de cada uno y vivir su vida cristiana con madurez. Y eso significa que no podemos ser cristianos no practicantes,
Y ese ser cristiano no practicante, católico no practicante, no significa solamente acudir a la Eucaristía los domingos, celebrar los sacramentos con cierta frecuencia, sino también ser practicante significa ser seguidor de Jesús con todas las consecuencias. Ser cristiano practicante significa que por el Espíritu hemos conocido quién es Jesús, cuáles son sus valores, cuáles son sus sentimientos, cuáles son sus actitudes para con los demás. Y por eso, queriendo seguirle, adoptamos de alguna manera también en nosotros su forma de vivir, sus valores, sus sentimientos. Eso significa ser cristiano practicante. Fijaos, me gusta en las confirmaciones hablar de la Santísima Trinidad, de una forma que podamos comprenderla de manera sencilla. Y como hoy es una fiesta del Espíritu, vamos a hablar de esa tercera persona de la Santísima Trinidad, que me gusta decir que es la hermana pobre. En un momento en el Evangelio aparece Nicodemo, un personaje que se acerca a Jesús, y Jesús, hablando con él, ahí aparece una expresión que dice que del Espíritu Santo no sabemos ni de dónde viene ni a dónde va. De Dios Padre sabemos muchas cosas, de la primera persona de la Trinidad. Él ha creado el mundo, munduaren sortzailea da. Baita ere, salvazioaren historian ikusten dugu nola Jainko aitak izan dela Israel herriarentzat salvatzailea. Aquel que era el creador del mundo también es el Salvador, el que libra a los hebreos de la mano de los egipcios. Por eso decimos que hay una historia de salvación en la que Dios Padre va como revelándose, va manifestándose. Sabemos cosas de Dios Padre, de Jesús también, de la segunda persona de la Trinidad, sabemos muchas cosas. ¿Dónde nació? ¿Quién eran sus padres? ¿Cómo se llamaban sus discípulos? ¿Qué es lo que hizo? ¿Cómo fue su vida? ¿Cómo eran sus sentimientos? ¿Cómo murió? ¿Cómo padeció? ¿Cómo resucitó? Sabemos muchas cosas de Jesús, pero del Espíritu Santo no sabemos muy bien ni de dónde viene ni a dónde va. El arte nos lo ha explicado con imágenes, ¿no? Como unas lenguas de fuego. Hemos visto algunas pinturas en las que el Espíritu Santo se manifiesta como unas lenguas de fuego. La poesía también nos dice cosas del Espíritu Santo. Dulce huésped del alma, fuente del mayor consuelo. El Espíritu Santo es como una fuerza de Dios. Así podríamos decir que Dios Padre, la primera persona de la Trinidad, es Dios que está sobre nosotros. El Hijo, la segunda persona, es Dios con nosotros. Y el Espíritu Santo es Dios dentro de nosotros. Por eso nos cuesta explicar quién es esa tercera persona. Es como una fuerza de Dios que actúa dentro de nosotros. San Pablo, el apóstol, en una de las cartas que nos dejó escritas, en la carta a los Gálatas, nos habla de los frutos del Espíritu Santo. Y es que al Espíritu Santo se le conoce en sus frutos. Nos dice que Jesús
que el árbol bueno da frutos buenos. Sabemos distinguir un árbol por los frutos. Si vamos caminando por el monte y vemos una manzana debajo de un árbol, decimos, ese árbol es un manzano. Lo raro sería que vayamos por el monte, encontremos una manzana y digamos que eso es un peral o un melonar, ¿verdad? Pues no. Por los frutos os conocerán. Por los frutos conocemos al árbol. Y dice San Pablo, los frutos del Espíritu son estos. El primero de todos, el amor, la alegría, la paz, el dominio de sí, el temor de Dios. No confundamos los dones del Espíritu con los frutos del Espíritu. Entonces, ese Espíritu Santo que actúa en nosotros produce unos frutos, de manera que distinguimos quién es del Espíritu de quién no lo es, porque produce unos frutos. Así que donde hay amor, podemos decir, está Dios. Donde hay paz, está actuando el Espíritu de Dios. Donde hay armonía, donde hay comunión. Y así, por los frutos que produce el Espíritu Santo en nosotros, conocen que somos del Espíritu. Hoy, cuando recibáis la confirmación, el Espíritu Santo va a sellar algo que ya recibisteis en el bautismo. De alguna manera, el Espíritu que recibimos en la confirmación lo que hace es completar la iniciación cristiana y fortalecer lo que un día ya recibimos, quizá con menos conciencia. Y ese Espíritu nos va a ayudar a que Dios trabaje en nuestro corazón y a que de nosotros salgan todos esos frutos que harán que vuestra vida sea reconocible a quien pertenecéis. Por eso el sacramento de la confirmación es el sacramento de los que os convertís por la fuerza del Espíritu en testigos, en luz de las gentes, en testigos de que el amor es la fuerza que mueve el universo, tal y como nos lo enseñó Jesús. Seremos testigos de la paz que produce en nuestra vida sabernos amigos de Jesús. Cuando vivimos unidos a Él, por su Espíritu producimos todos esos frutos. Por eso somos sus testigos. Si nosotros dejamos desde nuestra libertad que el Espíritu transforme nuestro corazón, para que luego no digamos que somos cristianos no practicantes. Un día fuimos confirmados, pero fue como si aquel crisma con el que nos sellaron pues fuera simplemente un título que queda ahí colgado en una pared que no sirve para nada. Por eso el Espíritu quiere con vuestra libertad, para que le digáis con el corazón, sí, yo quiero pertenecer a Jesús, quiero ser un hombre, una mujer que vive según el Espíritu de Jesús que ha recibido. Y quiero ser humildemente, sabiendo que no soy perfecto, testigo de este Dios en quien creo, de esta manera de actuar de Jesús en la que creo. Horrexegatik, gaztetxo maiteok, gonbidatzen zaituztet, doain espirituaren doaina jasotzea, borundate osoz, askatasun osoz, beraren testigu izateko gure gizartean, gure munduan.
Os invito pues a vosotros, jóvenes, que vais a recibir la unción del Espíritu, a que lo recibáis con amor, con libertad, con ganas de ser sus testigos. Y a todos los que aquí estamos, también os invito a que, siendo testigos de lo que estos jóvenes van a recibir, lo renovemos también en nuestro corazón y en nuestra vida. Que al escuchar ahora cómo estos jóvenes profesan su fe, nosotros también lo hagamos, y al hacerlo renovemos nuestra vida cristiana. Recordemos una vez más lo que somos. Ta sinisten dut esaten dugunean, konsekuenteak izatea gonbidatzen zaituztet. No podemos ser veganos no practicantes, ni católicos no practicantes. Pidámosle pues hoy al Señor que nos dé la fuerza de su Espíritu para caminar en su luz y para ser sus testigos en el mundo. Gaurko ospakizunaren bigarren zatian sartzen gara orain. Sendotzako sakramentuan. 3 une bereizten dira. Lehendabizi, bataioko aginduak berritzea. Ondoren, gotzaiak eskuak ezarriko dizkie gainean, eta espirituaren indarra eman diezaiela eskatuko dio jainkoari. Eta azkenik, Krisma Santuaren igurtzia egingo dio bakoitzari. Igurtzi honek adierazten du Kristoren ikasle bezala sellatuak geratzen direla haren testigu izateko. Bekatuzko jokabideak dira norberekoikeria, mendekua, gezurra, arinkeria, materialismoa, zuzengabekeria, maitasunik eza. Prest al zaudete, pertsonari gizatasuna kentzen dioten bekatuzko jokabide guztien aurka borroka egiteko? Bai, prest nago. Prest al zaudete, gaiztakeria egin dizuenari barkatzeko, begionez ikusten ez zaituztena ere maitatzeko, zeuen beharrean dagoenari zuen lagunez bada ere laguntzeko, guztientzat gizagiro hobea izan dezagun mundua berritzen lan egiteko, bai, prest. Sinisten alduzue, jainko aita algustiduna zeru lurren egilea, bai, sinisten dut. Sinisten alduzue, haren seme bakar Jesukristo, gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, jaun eta bizi emailea, gaur sendotzako sakramentuaren bidez, era berezian emana izango zaizuena, Pentekostes egunean, apostoluei emana izan zitzaien bezala. Eta sinisten alduzue Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza. Eta Jesusen espiritua lagun duzuela, prest alzaudete bizitzako gorabera guztietan, zeuen uste ona beti jainkoarengan jartzeko. Prest alzaudete gizon emakume guztiak, kultur, politik edo ekonomi bereizkeriarik egin gabe, zeuen zenide bezala hartzeko.
Prest alzaudete gauza guztietan Kristoren antzeko izateko, eta prest alzaudete jainkoaren erreinua, hau da, zuzentasun, egia eta pake erreinua, gure gizarte honetara ekartzen lan egiteko. Hauxe da gure fedea, hau da Elizaren sinistea, guk goraki aitortzen duguna, Jesukristo jaunarengan. Amen. Abez dezagun orain, Kristorekin guk fede bera, bateio bera. Kristorekin guk fede bera, bateio bera, bera jainkoa, amen jauna, guztien aita. Gure fedearen aitormena egin dugu. Eta orain gotzaiak apostoluek egin ohi zuten keinua egingo du. Bere eskuak ezarriko ditu mutil hauen gain. Aldi berean, otoitz egingo dio jainkoari eta hau eskatuko du. Indartu ditzala bere doainen ugaritasunez. Sendotu ditzala Jesukristoren gero eta antzekoago izateko. Bat egin dezagun guztiok isilik otoitz honetan. Zenide maiteok, denok batean egin dezaiogun otoitz jainko aita algustidunari gazte hauen alde. Hauek bataioan bizi berria hartu zuten, eta jainkoaren seme alaba eginak izan ziren. Oain, zendotzako sakramentua hartzeragoaz. Ezka diezaiogun jaunari, eman diezaiela Espiritu Santua, eta berak sendo ditzala bere doain ugariez. Bete ditzala hauen bihotzak,
eta egin ditzala Jesukristoren antzeko. Orain gotzaiak Kristoren gurutze zoriontsuaz markatuko ditu. Jainko ahal guztiduna, Jesukristo gure jaunaren, urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu dituzu zure zerbitzari hauek, eta bekatuak barkatu dizkiezu. Entzun jauna gure otoitza, eta bidalezazu hauen gainean Espiritu Santu laguntzailea. Emaiezu jakinduri eta adimen espiritua, kontseilu eta sendotasun espiritua, ezauera eta otoitz espiritua, eta bete itzazu jaunaren beldur espirituaz, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Orain gotzaiak Kristoren gurutze zoriontsuaz markatuko ditu. Krismas santuaz. Hau da, usain gozodun olioaz gantzutuko ditu. Deskamutila hauengan ekintza adieraziz. Espirituaren graziaz eta indarrez edertu eta gantzutuko dira. Eta Mesias esan nahi duen Kristoren antzeko egingo. Eta horrela, batailako fedean sendotuak izango dira. Jesukristoren testigu izateko eta munduan haren eginkizunean parte hartzeko.
Jainkoari orain aurkezten dizkiogu gure eskariak. Jainkoaren elizaren alde. Egunez egun lehia handiagoaz bila dezatela bere jaunaren arpegia eta bere kide guztiak zaila daitezela bihotz berrituz bizitzen. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. nazio guztietako arduradunen alde. Gogoz eta kemenez lan egin dezatela guztiontzat. Bakea eta ongi izatea bilatuz. Denongan, bakea eta justizia nagusitu daitezen. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Elizan, jainkoaren hitza iragartzeko ardura duten guztien alde. Irakasle, artzain, katekista eta kristau guztiok garkotu dezagula jainkoaren hitza. Entzule guztien bizitzarako argi izan dadin. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. por los fallecidos en nuestras familias y por las víctimas del accidente ferroviario de Córdoba, para que sus familiares y cercanos encuentren luz, consuelo y fortaleza en el Señor. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. hemen bilduak gauden guztion alde. Gaur, espirituaren doainez sendotuak izan diren gazte hauen alde. Bizi dezatela sakonki kristau izatearen poza eta berri onaren testigu izan daitezela beti. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Entzun jauna gure eskariak, zuri aurkezten dizkizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. amen. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua,
hauze izango zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna orain eta beti. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatsondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauze egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna orain eta beti. Zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna bihotz errukitzuz, zure zerbitzarion emaitzak. Egizu gaur erabikainagoan, zeure semearen irudiko egin dituzun hauek, beraren lekuko, gero eta hobeak izan daitezela etengabe. Hark bere heriotzaz eman zigun espirituaren bidez, eta haren salbamen ekintzaren oroigarrian parte hartuz. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zutik, Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jauna gandauzkagu. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egoki da bai zuri eskerrak ematea, onda zure aintzak gorestea. Tasun guztiaren zorburu eta iturrizaren aita guztiz santua. Zuk, bataioan, bizi berria ematen diezu fededunei, eta gainera, zure semearen pasko misterioan parte izatea. Zuk, sendotu egiten dituzu espirituaren ezaugarriaz, esku ezartzearen eta krismaz egindako oliaduraren bidez. Horrela, Espiritu Santuaz gantzutu eta salbamenaren berri ona hotz egitera bidali zenuen, Kristoren antzera bizi berriturik, zure mahaikide egiten dituzu Eukaristio torduan, eta fedearen testigu Elizan eta munduan. Horregatik guk, jai giroko batzar honetan bildurik, Pentekoste berriaren ekintza harrigarriak ospatzeko, aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainkoa. Santu, santu, santua, diren guztien jauna. Osana, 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 benedikatua da, zeru gorenetan, jaunaren izenean, datorrena. Osana, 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 osana. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu ogi ardo hauek zure espiritua izuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezan. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez.
hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, lehi eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko izuriko dena. Egizue hau nire oroitgarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardaua Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palgi eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, mundu guztian zabalduri dagoen zure Eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eraman ezazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta eleiz gizon guztiekin batean. Izan gogoan jauna, gure artetik, izan gogoan jauna, sendotza hartu duten gure senide hauek ere. Bataioan bizi berrira jaio ziren, eta orain Espiritu Santuaren ezaugarriaz markatu dituzu. Gordez itzazu, hauengan zeure maitasunaren doaiak. Eta izan gogoan jauna, gure artetik zuregana joan zaizkigun, Beatriz Larrañaga, bere heriotzaren aurreneko urtemugan, eta Maria Pilar Aldalur, Koldo Odriozola, Ángel Andreu, Brígida Aldalur, María Ángeles Larrañaga, Cándido Larrañaga eta emazte Juanita Sarriegi, Jose Sagarzazu eta emazte Mari Carmen, Goenaga eta beren seme Jose Luis, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Itziar eta Aizpa Rosario Alberdi, Jesus Osinalde, Antonio Egibar eta seme Jose Ignacio, Elias Beristain, Jose Zudupe eta Saturnina Unanue. Eraman itzazu, zure semearekin piztueraren betera. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok, betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu eta martiri santuekin. Eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan.
Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeroetan, zerana, santu izan bedi zure izena, etorre bizure erreina, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaituzu gaur, egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, geukere gure zordunek, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu txitentalian erortzen, baina nate gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea hoz eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea usten dizuen nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzea gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiozue bakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kendu duena. Zoriontzuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina ezazu bat eta osatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Jarrai ezazu jauna, gerora ere bedeinkatzen Espiritu Santuaz gantzutu eta zeure semearen sakramentuaz janaritu dituzunok. Eragozpen guztiak gainditurik, beren santutasunaz poztu dezaten zure eliza, baita ugaldu eta indartu ere munduan, bere ekintzez eta maitasunez. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eskerrik asko gure historia guztiagatik, ibili dugunagatik eta ibiltzeko daukagun guztiagatik. Eskerrik asko familiako eta elkarteko pertsona bakoitzarengatik, bidean aurkitu ditugun pertsona bakoitzarengatik. Guri ere Jesuse jarraitzera deitzen gaitu, eta bere deiarekin zoriontsu sentitzen gara. Gure ahultasuna ezagutuz ere, baietza ematen diogu, bere hitzarekin fidatuz eta indarra emango digula jakinik baietza ematen diogu. Eskerrik asko zure deiagatik. Emaguzu Jesusen espiritua gure bizitza evangelaren isla izateko eta berari jarraitu dizaiogun. Eskerrik asko eginkizun honetara deitzagatik. Hitza entzun eta bere Mariaren bitartez eska dizugu, bere antzerako ere ikasle eta mislari izatearen kontzientzia izan dezagula. Eskerrik asko zure berri honaren iragale izateko gurekin kontatzen duzulako. Gracias por toda nuestra historia, gracias por lo que hemos caminado y por lo que tenemos por caminar. Gracias por la familia, por cada persona de la comunidad y por cada persona que hemos encontrado en el camino. A nosotros también, Jesús nos llama a seguir y con su llamada nos sentimos felices. Aún conociendo nuestra fragilidad, confiamos en su palabra y sabiendo que Él nos llama, nos dará fuerzas para responder, sí. Gracias por su llamada. Danos el Espíritu de Jesús para que nuestra vida sea el reflejo del Evangelio. Gracias por llamarnos a esta misión. Te pedimos que a través de María, quien escuchó y cumplió su palabra, que nosotros también seamos seguidores y tengamos conciencia de ello. Gracias, porque cuentas con nosotros para ser anunciadores de buena nueva. Da apesaren bedikamen hartorrotigen, abez dezagun eskerrak eman. Bai eskerrak eman zeru lurretan, eskerrak eman jainkoari, guztiegatik honekin guri, eskerrak eman zeru lurretan, eskerrak jainkoari, Hauna zuekin eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko guzti zaltzua, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren bakea. Eskerrak jainkoari.
banan nahi duenak argazki bat gotzaiarekin batera, argazki ateratzeko, banan jarriko da, bai, banaka, hori da. Vale.